Goazen orduan gazte euskaldun hiritar eta kultu bila. Hona hemen Hiru Damatxo izeneko ekoiztetxea osatzen duten lau kideak. Iragarkiak, bideoklipak, saioak, are webserieak. Euskarazko ikusentzunezkoetan berezko bidea egiten ari dira Damatxo hauek. Euskara jaso izanagatik ez dira bizi euskal kulturgintzari bizkarra emanda. Hasi gara D-ereduan, ikasi dugu euskeraz, alfabetatu gara euskeraz, beraz, logikak esaten du, hurrengo pausua dela, euskeraz hitz egitea, euskerazko kultura jarraitzea, kontsumitzea eta bar. Baina hor dago bretxa, ez? Hor batean hor zerbaitek ez du funtzionatzen, ez? Zer ez du funtzionatzen? Nik ez dakit zertan faiatu den, baina igual referentzia falta, izan daiteke askok euskera bera lotzen dutela kasi ezarri zaien zerbaitekin, ikastolarekin lotzen duten zerbait izan daiteke, eta orduan apurtu nahi dute horrekin ere, agian, ez dakit. Baina gero badago nire ustez klabe bat dela, 15-16 urte, eta tarte horretan, ez badituzu aurkitzen, zuri gehien interesatzea dizkizun gaiak eta mugimenduak eta praktikak euskerarekin lotuta, beste hizkuntza batean garatuko ez zure identitatea, zuretzako garrantzitsua den gauzak, zure harremanak. Zentzu hortan interesgarri ditu zitzan, Labasuri grabatu genio elkarrizketak horrekaren dokumentalerako, ni esaten zutela euskeraz ezin zela. Estigma bat edo. Euskalduna ez da autentikoa. Egunkariak hedabide nazionala behar zuen noski. Orain normala den moduan, sortzaile gazteek ohartarazten gaituzte, badela bestelako edukien beharra ere. Mundu guztiarentzat egin nahi ezunean zerbait, azkenen ez da inorentzat, eta ez da inorena, eta ez da inoren errealitatearen reflejo, ez. Eta nik uste hortik beharrean jo behar dela gehiago, euskerazko eduki espezifikoetatik ere, lima daude musika elektroniko zale komunitate txiki bat, aurkitu ezatela euskeraz behai guztia ezaien hori. Baina beti ere, egiten duenak, bera eri gustatzaion hori, naturaltasunez euskeraz egiten duelako, eta ez utxune bat detektatu duelako, ezakit zeinen izenean bete behar duena Euskal Herriaren mesederako. Bai, hori da. Guk ez dugu serie bat egiten euskerakuek serie bat behar duelako. Guk ez dugu egiten elkarrizketa sorta bat euskalgintzak estrategikoa jotzen duelako elkarrizketa sorta hori egitea, baizik eta guk egiten dugu, benetan guk hori egin nahi dugulako, gustatzen zaigulako, ez? Atxa, sekretu bat kontatu nahi dizut. Bota. Haunitzian, toreru izan nahi dut. Tolderua? Ez, torerua, torerua. Jose Tomas bezala? Eta dantzako klasek? Eta pelota eskola? Eta horrezkuk? Eta kepa junken antzedia? Atia, zezen bat ikustetenean, pijama galtza petxoan jaiot zaitut. Eta banderina sartzeko keinuk egiten aritzen ez, ispili aurrean. Ezin entebitatu atia, zezenak, egun guztin, zezenak. Nun ikuste jozu. YouTubeen. Eta iruditzen gaina hori, Landerek esan du bezala, lehen palanon jartzen denean euskararen alde egingo dut hau, euskararen alde egingo dut youtuber bat, euskararen alde egingo dut bestea, hori nabaritzen dela gero bukerako emaitzan, eta badariola halako usai bat edo tufillo bat, ez dakit markatu hitza, baina eta txarrerako esango nuke, hori gaur egungo gazte batek ikusten badu euskalgintzak prefabrikatutako youtuber bat segituan antzemango du horrek ez daukala autentizitaterik, ez daukala benetakotasunik, ez? Euskarazko telebistan, joera izugarri handi bat gauza generalistak egiteko, familia osoak gustura ikusiko duen gauza bat, ez dakit umore klase jakin bat, inor minduko ez duena, denekin ondo geldituko dena, eta gero bestetik dago transgresioa datorrenean, alegia zuritasun hortatik ateratzen denean, goaz Espainiako telebistako eredurik kutrena reproduzitzea euskeraz, ez? Espainia mailan edo Frantzien edo beste herrialdetan ere telebistak ematen duena, baina gero dago sareko komunitate oso zabal bat, etengabe edukiak sortzen dituna, eta batez ere belaunaldi gazteenekiko lotura oso estua duena, eta gero bihurtzen dira referenteak, bai baien ohiturak, bai baien hizkuntza hautuak, dena ez.
zerazo daukagu, euskeraz ez daukagula halakorik. Eta zergatik ez daukagu halakorik, besteak beste komunitate txikia izan da, eta bueno, ohitura falta batik ere, ez dalako ekonomikoki jasangarria sare hori. Hizkuntza garbiaren kontu hauek beste dimentsio bat hartzen dute fikziora eramanezkero. Garai batean Goenkalen adibidez zuzentasunaren alde egin da urte pila batetan, eta gero adibidez Loreak pelikulan eta egin da apustua aktore bakoitzak bere euskalkian hitz egiteko, ez? Baina ezin ditugu jarri gazte batzuk hitz egiten Putalarru esan ez. inork hitz egiten ez duen bezala. Baina, putalarru... Azkenean euskera artifiziala gelditzen, eta ikusten gelditzen ari zera gehiago nola egiten hitz egiten, benetan ikusten ari zen da, baina ez dakit da. Eta hor ingelesaren adibideo, nada, nik uste, ezagite ingelesezko euskaltzaindiaren parekoan daudenek zer iritzi duten ingelesezko serietan dauden hizkuntza joerez. Baina hitz egiten da, bakoitzak bere modura, mila arau hautsiz, ezagit, hizkuntzak nahastuz, eta... The Wire-eko beltzek hor, behaien iskinetan dabiltzanetan eta erabiltzen duten Baltimoreko hizkuntza niga hori, bertako Baltimoreko gazteek serie hori ikusten zuten, eta serietan erabiltzen ziren espresioak eta beraiek gazten ziren erabiltzen, orduan autoelikatzen da zea hori ez. Baina hor, ez zegoen inondik inora, zuzentasunen aldeko apusturik ez ezer. Eske bat, joan behar bali esaldi batean, joan da, eske bat inungo konplejori gabe, ez? Baina ez dugu egingo, eske sartzeko ez egize esaldi korapilatxu bota hor, eta ikusle hautzi, ezagit, hotz eta bat ere gertuko gaiten etzaion personaje baten aurrean. Alik eta euskera batuena eta Aitano Garbi ezakindongo batera bili, ea, horrela jendea hasten den erabiltzen, edo jendea sentidain identifikatu da, ikusiko duen horrekin, jendearen hizkuntza kalean entzuten den hori reproduzitu. Eta nik uste, euskeraz egin daen ia gauza guztietan jodegula, nolabait, izan behar lukeen hori irudikatzera eta ez gure ingurua reflejatzera fikzio horretan. Eta hor nire ustez galdu dugu, argi eta garbi jende askok identifikatu sentitzea.